Unagilen nahi duzun neurri eta doinuan, hiru bertsu osatzeko gaia. Zure etxean, zein da gauzarik baliosena? Zure etxean, zein da gauzarik baliosena? Hogoi urteetan, bertso munduan, azenolako potreta, lanean ere ibiltzen nintzan, lanean gogo ajetan, neska lagun bat zinez polita, ta maitasunez beteta, guziak neren galdezka, eta urteak ieska, eta urteak ieska, familia bat osatu eta etxean bainaiz egetan. Azken batean gogo bihotzez hartua dut egetretan, hartua dut egetretan. Orain fotilan, tranquil etzahana, aritu eta lanean, bilo xuriak diren apurrak, ta semea atakean, aita behar duzu bordela bota, ezkira sartzen etxean, hau apalaren gainean, ta bestea komunean, ta bestea komunean, bainan kaxa hau ikusia dut, atxikirik bihotzean, kaxa tipia parerik ez duk, beste guzien artean, beste guzien artean. Hirurogeita zonbait urteetan, bizi argi ez iluna, etxe guzia ezagri dugu, hau familiko txukuna, badu bi urte joan zitzaidan, aldetik nere kutxuna, maite zure maitasuna, senditu behar duguna, senditu behar duguna, kaxa honetan atxikitzen dut, beti eman dautasuna, zure maitasun garbia eta gubien eraztuna, ta gubien eraztuna.